Gaur foie bikutu ingo dugu. Bueno, eta nik orain zalantza euskat. Zer da foie gras, zer desberdintasun dauka patearekin. Azkenean da atearen gibela. Hau da atearen gibela, hori badakit. Gaina, 600 gramo izan ohi du, zazpireun eukiko ditu honek. Hori garbi daukat, gaina badakit ate berezi bat, bueno, gibelan sartze dutela, bueno... Azkenien zirrosis bat da. Itzen hori sartu janaria, eta hori gibela pustu itzen da. Horregatik gatzen da hola. Baina gero, adibidez, hau patea izateko zer ezberdintasun dauka patearekin? Ba, a ber, dauz mota batzuk, ez da? Gibela puru, ez da? Hau da puroa izan ditzake, grasa gehien daukana. Bai. Gero da blok de foie, dekoraz 80 eko porcentajia. Gero da patea zuk esaten duzun moduen, eta gero da mus de oka edo mus de horako gozan bat, dela ja gutxiago dekona. Eta orduan pateak dauka foak baino grasa gutxiago. Hori da, horretik handa bata foa eta bestea patea? Hori da. Horretik handi ditze zaio? Bai. Osando. Bueno, ziko da? Bai, osagaiak. A ber. Ogia, egia gero bukarerako, ez da? Bai. Zaten, maniko, aizte sartuko. Foa, ogia. Ogian sartu eta jan, eta dire. Oso ondo, gero hemen daukagu alkohol pikin bat, zaba, brandia. Brandia da, bai. Da, aromatizazio moduko da. Osa, gero zujate oso eta... Nabaritu egiten da, bai. Beti botatzen zaio foari alkohola, ez da? Bai. Eta gero dugu gatza, azukrea eta... Eta zer hau? Pipermina. Pipermin beltza. Pipermin beltza foarentzako ondo da, bai, hori irakurriat. Oso ondo, eta gero gaur ikasiko dugu gauza bat egiten, ez dakit itezu egosi, baino ez dezu egosten, eta itezu, bueno, bentsa azalduko izugu. Lehenengo, zenekin hasiko dugu? Vale, hau hartuko dugu, zabaldu, eta honek... Entzun soinua, zabaltzen dunean. Honek, bena txiki batzu dekoz, ez? Zer dauka? Bena batzu dekoz hemendik. Eta honek kendu behar dira. Bai. Orduan zainak egin behar dira kendu. Bai, hori da. Begira zainak nola dauzkan. Ondezkoz. Ez duen inoiz ikusi foa irekiten. Ireki, esanet, zabaltzen. Hori da. Zein erditz zabaldu, ez da? Honek hartuko dituguz eta kendu, bale? Ostan txengele itxe dozu, eta asko nabaritzen da. Asko nabaritzen da kentzea, Bai. Bueno, guan hau da, lehenengo ikasgaia. Foari egin behar zaio kendu, egin behar zizkio zainak kendu. Bakizu, Gipuzkoarrak asko jute garela endaiara eta foa erostea. Ohitura klasiko bada, Gipuzkoarren. Bueno, Gipuzkoarrak Donostia aldean bizi ganen Gipuzkoarrok. Hombre, azkenengoz handi dator, ez da? Frantziati dator. Eta hau, ez dugu erabiliko jateko? Ez, hori... Ez, noiz behin keitzen duaz, saltxak edo horako gau. Baina hau ere, bota ere ez dugu ingo, Segur erabiltzen dezula zer jateko. Bai, saltxak itxeko eta. Aha, oso ondo. Mi kuidetze zaio, bueno, frantsesez kuida egosi. Bai. Mi kuida erdi egosi. Bai, hau erdi egosi eta egoten da. Baina erdi egosi nola erdi egoste zu zerbait? Igual behar da, egozteko zue, behar da 10 minutu, da nire 5 minututan atara egiten. Eta gero, errefreskatu egiten dut izotzagaz. Izotzagaz errefreskatu. Bai, kozin hori bakitzeko, bale? Gelditzeko, egozte hori gelditzeko. Hori da. Hori da zaitasuna okana edo, zaitasuna niretzako berria dan zerbait. Haudan, pixkanaka jongo beha, Lehenengo egingo duguna da masatxo bat, ez da? Azukre eta gatzarekin. Ota, azukrea, gatza eta pipermina. Eta pipermina. Bale? Eta brandia ere bai? Bai, dana. Bota. Bai, botako dira, tola? Bai. Brandiaz balin baukagu, whisky bat, edo... Bai, eta honek ematen dio esan dezu zapore bat, bai, ez da? Aromatizazio hori da. Bai. Horain ere, nabaritzen da. Bueno, duan hau ingo duguna da, jaso. Hori da. Eskoa garbitzuko dituak, berdin ja. Oina, hau hemen ipinko. Hasi gara, hori zertarako da? Hau da, hemen barruen sartzeko, rollo bat egingo dugu,
eta da, azkenean, irekitzen jartzen garakuen, ez eure sartzeko barrure, bale? Oso ondo, orduan, hau da oxigeno gabe edo. Hori da. Honen ondorioz ez dauka oxigenorik, ez? Hori da. Jakiak. Hala entzerako da. Oso ondo. Ibiniko dugu. Egin behar dena ikusi. Mendik altzau. Eta orain egitezu masa. Bai. Vale, eta honekin egitezuna da oxigeno guztiak kendu. Bai, kompakt hau. Aha. Egingo dugu gola. Eta hori beti egin behar dezu, foa egiten dezunean? Bai, ostantzien erabiltzen da enbasadora bazioa. Bueno, nik holan asko zuet itzen du. Hau mozteko, gure iza. Bai, nahiko? Hola egiten dugu. Eta sartuko ezu hau guretan, beraz. Eta hau, guretan sartuko dugu 5 minutuz, bale? Bale, eta adibidez, pentsauzazu nik hau jarri beharrean ez diotela jartzen. Ze ezberdintasun izango zuen. Azkenien trin ingo zen. Dena ingo zen urarekin nahastu, ez? Hori da, orduan kontua da egostea, baino ur gabe. Horregatik egiten da. Eta oxigeno gabe egosteko ere bai. Hori da. Eta azkenien hau urtu itzen da barrutik, nire atzen da. Eta azkenien gero izotza zipitzen erakuen, koipea, kanpoan gelditzen da, eta azkenien... Koipe... Claro, horregaitxik da... Koipe hori... Kolore horia daukana. Hori da. Saltu ingo du? Gaur da egun bat ola, bakizu. Bueno, hasi irekitzen, saltuko dugu. 5 minutu edukiko dugu. 5 minutu edukiko dugu, eta ja inge da. Oso da. Zure lagun bat egituko diot. Nor? Triki. Bueno, Triki, mon amor. Ikusean gatu dan, Triki! Ze moduz? Nik ondo nau ja, libre. Bai, libre altzaude, gurekin izketaldi bat izateko, hemen hau Igorrekin. Hau, Patriki. Hola, egunon. Ondo. Bai. Igor ezautzezu pixkat, ezta? Bai, elkarrekin ikasi ginen legioan. Bai, elkarrekin ikasi eta, bueno, duela zenbat urte? Utxe ezagin, 12 urte, 13 urte. Bodan, 12 urtetan asko ikasi ez du, Kaldaritza noaino, hobeagoak zarete. Apur bat egi. Aizu, zuk prestatu ezu noiz bait, foa bat? Ni foa bai. Bai? Bai. Ba, nina harrituta beste izozte prozesu honekin. Nola esan diozu, ezuk nola ditu diozu? Enfriar, no? Bai, kortar. Kortar. Kozino ebaki, bai. Ebakitzeko prozesua, askotan egin izan dezu? Bai. Bueno, klasiko bat izango bat zuentzat, ezta? Bueno, azkenien da egin azkenik ikastezu. Ikastezun gauza bat. Gusta ez eizu foa? Bidi bai. Igorrena? Igorrena bai, asko. Baina gero ere bai jungo, zea behalarekin pote batzuk hartzea, ezta? Hombre, hori fijo. Nahi esan diatero bai, bukaeran gintonika uste zaio batea, Igorri. Zeuri ere bai. Oso ondo, Triki, muxo handi bat. Venga, ba, eskerrik asko. Ondo segi. Venga, Triki. Agur. Igor, egosketa moztu egin dugu. Izotzarekin. Bai. Ekintza hau nik ez nekien egiten zenik. Bai, azkenean. Hau egitezue beste plater batzurekin? Bai, pasta eta egiten dugu. Pastarekin? Bai, igual ez bauzu jan behar segiduen, egiten dugu ostu, eta horrela ez da gehiegi... Egiten, ez da pasatzen. Hori da. Eta hori askotan eri pasatzen zait pasta egitetela, eta hurrengo gunean pasta hori gelditzen zait, ez da ona gelditzen. Orduan, gomendio bat izan daiteke moztearena, egoste hori. Moztearena, bai. Eta igual bai gopeti izango zen jan segiduen, ez da? Baina, rollo da, guk itzen dugu, restaurantien igual itzen dugu, jente pila baterako, ez da? Orduan rollo da, hori, zuk egoz moztu, eta gero azkenien berotu momentuen. Azkenengo puntua eman. Hori da.
Bueno, sistemat izan daiteke, ez da? Azkenean pasta daukagunean, pasta asko egin, eta gero hurrengo egunetarako egiteko, utzi moztuta, eta gero azkenengo momentuan berotze puntu hori ematea, ez da? Hori txau. Aizu, gauza pilo bat ikasten nahi naiz gaur, gehiagi. Aizu, lagundu imartzaitu. Hori da. Hau egingoet moztu. Bai, ebaki behar duzu fin, bale? Ebakiko dut fin. Eta nik, hau moztu. Zenbat nahi dituzu? 4 edo 5. Aizu, baina hau ebakitzen ari naiz, baina hori ez den nahi galdu. Ikusi nola gelditzea izun. Koipea, kanpotik. Begira, koipea. Begira. Begira zazue nola gelditzen zaion koipea. Hau. Hori, kanpotik. Hori da hasieran komentatu diazuna. Bai. Eta hori ez da jaten? Koipea, bai. Koipea dena jango genuke, edo ez? Ez, koipea da bakarrik kanpotik jatzen da, baina koipea ere jaten da. Jan daiteke, ez da? Bai. Ateren koipea gainera oso da. Horrela jarriko dugu. Okendukot. Hau jasoko tzut, ez? Bai. Azukre pizka botako diogu. Eta orain, beste tramankulo bitxi hori. Bai. Hori zer da? Soplete bat. Hori da soplete bat. Eta egingo duguna da karamelizatu, bale? Eta zuzenean egite eso. Bai. Hau zigiren hartzen da kolorea. Wow. Eta zer ematen dio azukreak? Azkenien eitzen duzu, bai, gozotasun pizka bat, eta eitzen du kontrastea, bale? Zeran da mikuita eta azukera. Beti pintzen da hori gauzak... Kontrastatzeko, ez da? Zaporea kontrastatzeko. Kanpoan dagoelako gozoa eta barruan ez. Hori izan nahizu? Bai, azkenien oso ondo dioa... Nazten da, ez da azukerarekin. Hori da. Oso ondo. Ezti bat. Eztia, diogu. Eztia botatzen diozu? Bai. Ondo gelditzen da eztia? Oso ondo gelditzen da eztia. Eta gero dauzkagu hemen, nire ogizatiak, utziko ditut, hemen? Ipin hemen, horrela. Oso ondo. Eta belar hauek, trikiren belarra dira. Berak ekarri oztan atxo. Triki lagunaren belarrak. Triki baserri zen bizi da. Non bizi da? Izurretan, bera. Iurretako baserri batean? Bai, eta deko... Bandareak eta... Bai, eta usain belar pioa dekoz. Hau da... Hori bai da Romero. Romerua. Bai. Oso, eta hau... Eta hau bai, hau da menta, ez da? Bai. Eta nola botatzen duzu, ondo jartzen duzu, edo... Bai, piniko hemen. Ze itxur osoak, Eta hau berriz don? Behien. Horrela. Oso ondo.